Julen Aginagalde Akizuk eskubaloi profesionala utzi zuen, pasaden ekainaren hasieran hemen Artalekun, 24 urtez profesionala izan da eskubaloian, hainbat taldetan ibilia, eta erretiro hartzeko etxeko kluba aukeratu du. Hala ere, oraindik ere ez da urruti joanen, klubean bertan geldituko da, Bidasoako kirol zuzendaria izanen baita hemendik aintzinera. Bueno, kaixo Julen. Kaixo. Zer moduz? Ondo, gelditu gabe zeian. Ja, pare bat azte utzi nuenetik, baina horrez geroztik, klubean lan asko eta geratu gabe. Hori harremarri zuen, hasiera baten lasaiago ez, erretiro hartu zenulako eta hori dena pasatu delako, baina, lanean segitzen duzu eta orain bertze paper batean, baina atupe lanean pensatzen dut, bai? Bai, eta esan, bulego lanaz aparte, Bidaso representatzen egon behar izan gara asamblean, federazioko asamblean, orain Final Foren baita egon behar izan gara, eta orduan, ofizina lanaz aparte, beste gauza asko egin behar dira baitere. Aipatu dugu, orain dela jaute eskas bat hartu zenula erretiroa, hemen bertan Artalekun. Pesatu dut azken hilabeteak, intentxo, bizi izan dituzula, baina, hala ere, berezia, ez? 24 urtez eskubaloi profesionalean aritu ondotik, hemen etxean, zaleekin erretiro hartzea, nola bizi izan zenuen? Ez ondo, egutegia sortatu zenetik, ikusi nuen azkeneko partidua bertan zala, eta alde hortatik oso konten. Saiatu nez asko pentsatzen dira, azkeneko egunera arte esateko, zentrauta hor, kiro larloan, partiduak irabazten, ez gehiago pentsatzen, baina egun hori berezia izan zen egia. Ez dakit, beti aipatu dugu eta kirol munduan gehiago ez dakit, zoi profesional moduan, bertigoa edo ez, pixkat beldurra ematen dizuen erretiroa hartzeko momentu hori edo erraxa da erabaki hori hartzea, pensatzen duz, ez ez? Badira kaso desberdinak, ez nire kasuan ere adina batekin lotuta dago eta erabaki hartzearena denborakin egin dula urte bat, alde hartatik lasaitasun handiarekin sartu dut dena, gero egia da mogitu iristen denean eta aldaketa iristen denean pixkat bertigo pixka galtu badakazu, baina oso konten hemen bulego lanarekin eta horrela jarraitzen. Kirol zuzendaritzan arituko zara hemendik aintzinera, baina dagoeneko denboraldi honetan ere, bi lan horiek uztartu dituzu ez, kirol zuzendaritzan egon zara eta jokalari moduan ere aritu zara. Behin bideratua izan da ez, erretiroa eta geroko lan hori edo ibilbide hori erraxago hartzen da erabaki hori, jakin da, kirol zuzendaritzan leku bat izanen duzula. Nik uste du ez, bestela begoal beste zer bilatu berri izan ezkero, desberdi izango zen, baina bertan klubean eta jarraitzen, dakagun dinamirak erekin, errexago izan da, esan. Egun hori, ekainaren 3 uste dut zela, azken partidu hemen Artalekun nola bizitu zenuen, pensatzut, orduritasun berezi bat izan nintzen nuela, edo? Egun hortan agian ez, egia esan aurretik ez duen pentsatu nahi izan, baina, nahi semiak komunikoa zakan, urrengo gunean, eta entxaio ikusen goiz-goizetik, eta hor baita ere, lasai egon nintzen berak entxaio zakan bitartean, kafetxo bat hartzen, eta gero dena oso azkar, etorri izan egia esan. Omenaldi asko jaso zenituen egun hortan, zure kamiseta ere horre zintzirikatu zuten, ze oroitzapen duzu edo sensazio honakin bukatu zenuen, ez? Bilbide profesionala. Eskertzeko sentsazio, ez? Ia esan, nun pentsatu nola izango zen ezer, nion kaso asko egin, nolako bolta asko eman nahi buruari, eta ia esan, polita izan zen, hemen etxean izatea, familia guztiarekin, oso berezia, eta oso eskertua egiten. 24 urtez jokalari profesionala izan zara, hainbat taldetan ibilia zara, tartean Polonian ere, Kielce taldean, hainbat garaipen lortu dituzu, bai taldeka, bai banaka ere. Ez dakit bat azpimarratzerik duzun, edo ibilbide hontan guztian, pesatzu zaila izanen dela zerbait aukeratzea ez, momentu haunitz bizi izan dituzulako, baina ez dakit bat aukeratzerakoan? Bat igual zaila da 3 esatitut normalian ez, bat izan zen Leonekin lehendabiziko paso gola irabazen genduna, lehendabiziko titulu izateatik, bigarrena Kielcerekin Champions League irabazen gendun partidua, hori partidu izugarri izan da, eta bentek buruan dakago ez, oentxe hasta buruntan hor, Kieltzeko jende askorek egun naiz, eta oso kontuan dakate beti, eta gero Tokioko urruntzezko domina irabazi genuen ez, azkeneko partidua selekzioekin, eta azkenik urte askota gero domina hori irabaztia oso polita izan zen. Gainera, hori aipatu behar Joku Olimpikotan izan zara, eta Joku Olimpikotan egoten diren kirolari guztik errate dutez,
hori berezia dela eta hainbat garaipen lortzen badire ere, bertzen maila batzutan edo, hori izaten dela nolabait bereziena edo beti oroituko duzuen zerbait, ez? Horrela bizi duzu zu ere edo? Bai, zer, mundiala edo Europa iraztea izugarria da, minon, ni uste dut, domina nahiz da ez urrezko izan, joko honetipeketa domina ni uste dut garrantzitsuna dela, eta han egon da gehiago baloratzen da nik uste dut, ez? Nik uste dut kanpotik igual, importantzia ematen zaiola, baina bertan egon da, ikuste duzu zenbat kostatzen duen, eta ze handia den hori iraztia. Gainera, han izaten den giroa, ez? Bertze hainbat espezialitate edo modalitateetako kirolariekin, hori konpartitzea ere, hori berezia da, ez? Bai, esan da, berezitasuna hori da, ez? Ez batanak, jangelan berean egiten du kirolari guztiak, eta ikuste zu, kirol tipo guztiak, eta dena horrelkartasun hori, oso polita da, eta hori baita, herrialde bakoitzean ere jarraitzen duzu bestiak egiten duten, igual batzutan ikusi ez duzugun kirola, bertan ikusi duzu eta denaren artea banimatzen, polita gai esan. Bueno, zure ibilbidean ingurun ere solasteko, ez dakit batuzun aipatzeko edo zure ibilbide guztien zehar bizizan duzun momentorik hoberena, horietako bat izaten alda, eta alderantziz, txarrena edo momentorik zailena. Zailena argi dakaz, Rioko jokutara klasifikatuz ginen preolimpikori ez ni uste dut. Oso gogorra izan zela guretzat, momentu oso honean ginen, eta hor kanpoak edatzea, esan, ikututa utzi zigun, minon ikuste dut, hor galdu, ez baldin genuen hor klasifikazioi galdu, zior nahiz ez genuen irabaziko, gero irabazik ditun bi europeok adibidez, eta horrek beste indar bat eman zion taldeari baitan eta oso garrantzitsua izan zen etorkizunako exitotako. Momentu txarretan ere ipatu duzu ez, ikasten dela, eta pentsatzen dut kirolari moduan ere burua prest eduki behar duzula horrelako porrotak jasotzeko edo, hortik ere, ateratzeko ez, garrantzitsua da hori ere lantzea ez bakarra fisikoki, mentalki ere. Garrantzitsua eta justu aste buru ondan kiltzeko jendeak initzen dut, behin Champions League bat irazteko asko galdu behar dira, eta hola izaten da, baina askotan entzuten da hori ez, baina egia da. Ni uste dute irazi minon galdu askoz gehiago egiten degula, eta orduan baita ikasi behar da, eta jakin behar da dena ondo eramaten. Galtzeaz ari garela, kirolari profesionala, zuen bizitzako arlo haunitz, alde batera utzi behar duzu haunitzetan ez, buru belarri zaudetelako ordu asko pasatzen dituztelako entrenatzen, bidaiatzen, partiduetan, zerbait eta zamutzen zara edo alde batera utziz, edo alderantziz eskubaloiak eman dizuna hauniz da? Familiaken denbora gehiago ni uste dut da, gehien falta mutatzen duzuna hortza denean, ez beste gauzak, ez dute beste balde hori, eta ez dut kirolak emate izula, kontrapresazio handia, eta orduan alde hortatik lantzan oso argi dago, baina familiatik gertu egotia bari zaiena izaten dela. Eta eskubaloiak zer eman dizu? Ze zure bizitzan garrantzitsuena, zer erakutsi dizu, ez? Gero zure bizian, rando zura eskualoirik gabe, enun jakin izanen edo enun bizitzu izanen? Bizitzeko forma, nik uste dut ez, beste urte eskoloen jolazten, nire nizateko forma nik uste dut eskoloiak jorratu dula, eta dena eman dit esateko. Orain, eskubaloia jokalari bezala ez, alde batera utzita, kirol zuzendaritzan izan zara, dagoeneko ibiliz lanetan egon zara demoraldi honetan, eta horretan segituko duzu. Zein da aldea, zer da zailago jokalari izatea, kirol zuzendaritzan egotea? Ez zuzendaritzan akaso ez, bestiagoa. Guretza baita ere askotan joko bada, eta raxa, erabakiak hartu behar direnean bakizu. Erabakiak ez dira jende guztiari gustatuko, seguraski, eta nik guaintxe bertan, honezen bezala, bi gauzak partekatzen, gogorra izan da baita ez, zaitik taldekideekin eritzen behar nuen gazo askotaz, eta hori ez dut oso ondo eraman egia esan, banekien onartu nuenean erronka hori hortze gola. Kirol zuzendaritzan, bidasoak hildo bat du edo jokatzeko modu bat, arrobiarekin lan egiteari garrantzia handia ematen dio, eta besatzen dut hortan segituko duzuela, hor lantze hori arrobiak duen garrantzia batez ere, bidasoaren lehen taldearentzako, hortan segituko duzu lanean, pentsatzen dut, eta hemen eskualdeko, lurraldeko ez, jendearekin lanean segitzea, zuentzat garrantzitsua da. Uste dut, diretik, sartu zenetik, hori argi zakatela, kluba nola ikusi nahi genuen, eta hor gabiltza ez, argi dago,
sorte hona eduki dugula baita ere zetorri jokaliak, asko ondatera dira, beti ez da horrela izango, baina uste dut bideak hori izan behar dela, eta bueno, batzutan arriskatu beharko da baita ere alde hortatik, eta argi dakagu zein den gure nahi dugun bidazoa. Datorren denboraldiari begira jarri zarentzarete dagoeneko, ez dakit ze plan dituzuen, taldea osatu da duzuen, zerbait ere falta zaizuen hor puntan egoteko, ja aufzurako. Beti merkatu ikusten egon bergara ez argi nago, beti posizio guztietan adi egon bergarela, baina ni uste dut daukagun plantillarekin ja itxita taldea, uste dut konfiantza daukagu hor taldean dazkagun jokaneriekin, eta ikusi berko da. Gero nola joten dan dena ez, beti ezin gondo zetko ezen zerri, baina nik uste dut, eta bezala eta gazteen daukagun konfiantzarekin taldean nahiko dela. Alemanian egon zarete orain dela gutxi, Final Four hortan, bertze paper batekin ere joan zara arat, ez, kiro zuzendari moduan. Nola bizi izan duzu hori, asteburu potentea izan da, ez? Bai, esan, bilera asko, gauza asko, antolatzen ditu dena txefik, eta, egon gara bai gari garatza taldeko gerenta eta bilok, eta, beste alde batetik ikusten, baitaren nola funtzionatzen dituzten, bulego gauzak hor, eta, iasan kontatu asko egin ditugu, jende asko garrantzitsu askorekin hitzein dugu, eta gero gainera osatu izan dugu finaletaz. Eta bukatzeko orain dela gutxi ere, bertze omenaldi bat egin zizuten zuri jokalari moduan, urrezko eta brillantezko intsignia eman zizuten. Nola bizi izan zenuen hori ere, garrantzitsua zure ibilbide profesionalean? Ez dira asko eta esan eskertzeko da, ez nahi duen selezioan gazteetatik jolasten eta gero, urte askotan denbora asko pasadet, eta, holako lekutan baita ere, aitorpena hori egitea, polita. Zin daukatu horrek duen garrantzia, ez dakit, oroimenean gordetzen baldin badituzu ibilbide profesional hontan pasatu diren gauza haunitz, ez dakit gehiago oroitzen dituzun garaipen horiek edo bizitakoa orokorrean? Ni bizitako, hori argi dakat, ez askotan ezaten da, ez bidea dela garrantzitsua ez lortzen dezuna, eta hortatik oso harro nago bidean egin ditugu gauza askotazen naiz da ezin hasi edo askotan galdu, horri goteko egin ibilbidea garrantzitsua izan da momentu askotan, eta nahi horrekin gatzen ez. Eta bukatzeko, zu eskubaloi jokalari gazten referentzia izanen zara dudarik gabe, zer erranen zeniek ez, astear dauden gazte horiei, edo, ibilbide bat dutenei eta etorkizuna profesional mailan ikusi nahi duten horiei, zure esperientziatik, zer erranen zeniek? Lan egiteko eta ez inoiz bentsatzeko dakaten muga ez, ni uste ni bera ere, muga pixkanaka goraka jokon ez egiten eta gauzak betetzen ez orduan lanarekin eta konstante izan da, nik uste dut gauzak iristen diela eta burrukatu daitezke. Ederki, eskerrik asko Julen, gurekin izateagatik eta zorte hon zure ibilbide berri honetan. Mila esker zuei.